Desberdintasunak aberasten gaituelako. Naturaz. Kulturaz. Musikaz. Kirolaz gozatu. Antzorako mundu miran. Ongi etorri! Yes, ça y est, c'est l'original Tribuman aux côtés de Volphonique. Un petit dub raga pour mettre la panique sur le dance floor. Alors écoute ça. Oui, c'est la panique quand tout le monde danse et personne ne veut rester statique. Y'a plus de place sur la piste, mais les massifs restent toniques. Il fait si chaud, on peut dire que c'est un climat volcanique. Pour tous les massifs authentiques, oui, c'est la panique quand tout le monde danse et personne ne veut rester statique. Y'a plus de place sur la piste, mais les massifs restent toniques. Il fait si chaud, on peut dire que c'est un climat volcanique. Pour tous les massifs authentiques. Volcanique, c'est la panique. Tonique, volcanique. Reste statique, reste tonique. Volcanique, oui c'est la panique. Reste statique, reste tonique. Ça n'est pas triste, on se bouscule. À l'entrée, beaucoup de monde en attente et la soirée indique complet. Ça bouge à gauche, ça se défoule à droite. Les femmes transpirent, les hommes ont les mains moites. Mundu guztiko zaporeak, usainak, musika, kultura, dastatzeko, usaintzeko, entzuteko eta gozatzeko aukera izan da 6. Mundu Mira jaialdian. Oraingoan Antzuola izan da jaialdiaren eskenatoki. Debagoiena mundura begira, 5 kontinenteak debagoienan. Bueno, Mundu Mira festival bat da, jai bat, eta sortu zen oin dela 6 urte Euskal Herri aldizkaritin eskutik. Guk aldizkaria 7 urte dela sortu ginen, eta gure 2. urtean erabaki gindun, behar genuela, purbet gure irakurle arpidedun eta lagunentzako, ikus lehio bat sortzea, estenatoki zabal batean danok biltzea, ezta? Jaialdia finkotzen doiela, bai eskualdean eta bai eta Gipuzkoa mailan ikusteot ere, nolabait lotzen dela Mundu Mira Debagoienarekin, eta hor dagoela dano dakigula egon batzutan Debagoienean Mundu Mira jaialdia izango dela. Orduan Mundu Mira nolabait izaera zabaleko jaialdi bada, zuzendoa dago bai gazteei, bai helduei, bai familiari, eta nik uste hori dela nolabait ere Mundu Mira jaialdiaren arrakasta, ez batzen ditu arlo desberdinak, munduko musika, baita ere ematen da aukera eskualdeko baliabideak, ondarea eta historia eta ezagutzeko, antolatzen dira bisita gidatuak, mendibiliak. Orduan nire uste dut eskaintza zabala dela eta publiko mota desberdinentzako. Orduan hori dela nolabait Mundu Miraren arrakasta. Kulturaniztasuna, lurraldeen jasangarritasuna eta herri eta pertsonen arteko elkartasuna oinarri, Euskal Herria aldizkariak eta Debagoieneko mankomunitateak duela 6 urte hasitako proiektua gorpuztuz doa urtetik urtera. Irizpidea ziren alde batetik natura, bidaia eta iraunkortasunen inguruan dabilen jendea bilatzea eta danon artean festa hon bat aukitea, ezta? Eta, gero, Debagoienako mankomunitateagaz filosofia berbera lurralden iraunkortasun hori eta gugez bat zentorren modure, aurokaz erabaki gindun aurrera eramatea. 6 urte,
hasi ginen Arrasaten, gero Arretxabaletara jo gendun, Oñatira, Bergara, Igez Eskoriatza eta aurten Antzolara etorri gara. Txiki hasi ginen lehenengoko aldie, Arrasaten naiz eta herririk handi naizin, bere dimensio txiki bat aukizuen eta apurke hasitzen joan inde festivala, pentsetan dut gaur Udaberrian edo Udaberriko egutegian azpimarratu daukugu lehia gure asteburua eta jende askok ezagutzen gaituela ja, eta pentsetan dut ez Gipuzkoan, bai eta Euskal Herri osoko jendea hurbiltzen ari dela. Gipuzko mailan bagoien, hainbat herri eskualdekoak ez dira ezagunak ez da helburu horietako bada, ez nolabait gure eskualdea promozionatzea eta ezagutzen dengo baliabideak, hori da gure turismo arloko beharra ero gure lana hori da, eskualdeko baliabideak sortzen doi ezen heinean horri promozionatzea. Ez genden ohituta, horrelako jaialdi bat antolatzen eta ikusten dugu eta bai hartu genuen hasieratik behintzat bai erronka bezala eta bai ikusten guretzat ere importantea zela horrelako dimensio bateko jaialdi bat gure herrian izatea. Orduan bai erronka bat, bai lan asko eragin diguna, baina gu uste dugu dena txukun aterako dela. El único, el inigualable, Rafa Dumont. I'm a walking, yes I'm a talking. I'm a walking and a talking and a squeaking and a squawking, telling everyone I love her. She makes it easy, she likes to please me. Mundu miraren zigiluetako bat dira azokak. Erropak, bitxiak, jostailuak, munduko hainbat tokitako jakiak, edariak, elkartasun postuak, baserriko produktu ekologikoak. Azokak dira gainera mundu miraren erakargarritasun handienetariko bat. Ezin muzin egin munduko zapore eta usainei. Urtetik urtera gainera, geroz eta gehiago dira munduko kulturen festa honetara etortzen diren postuak. Venimos de Logroño, de La Rioja. ¿Y venís todos los años a Mundu Mira? Mundu Mira, sí. ¿Te gusta esta plaza? Sí, me encanta el País Vasco. Tenemos salchichas alemanas, que es la Obrador y la Frankfurt, pero el secreto está en las salsas, que son unas salsas caseras que hacemos, tártara, picante, perejil, lo mejor. Y cervecita alemana, claro. Bueno, que es la primera vez que venís aquí. Sí, se lo nota, ¿no? Que estamos contentos. ¿Será que ha venido mucha gente, no? Yo creo que sí, hay muchísima gente, si el tiempo nos vaya, pues bien. ¿Soléis acudir a menudo a estas fiestas culturales, interculturales? Sí, sí. ¿Qué te parecen estas? Pues bueno, pues me gusta mucho porque hay poco. En España muy poquitas, esto es más internacional, más
Inglaterra y todo esto, pues se apuesta mucho por todo lo que es intercultural. Bai, atzo etorri ginen, montatzea eta hola, eta, bueno, ja, dana prestau gendun, pixka geltu ginen, oso ambiente politia zeon, eta, bueno, gaur berruze, eta, bueno, beti bezala urtero bezala oso politia ambiente. Hori da, zezuek ja urterokoak zare. Hori da, urtero etortzen geha, eta, bueno, festa berezi da. Eta kulturen arteko festa honetan pentsatzen dut, bueno, harremanak ere sortuko diala beste batzukin, eta... Bai, hoxe, damenekokin eta la, hombre, ez dago denbora gehiegi hola, moitzeko puestatio, porque jende asko nola ibiltzen da, baina bestela, bueno, inguruko eta hola, bueno, cambio de género eta hola ibiltzen geha, eta probatzen pixka batetikan, bestetikan, eta oso ambiente politia. Ofrecemos carne argentina, tenemos longaniza, un poquito de vacío, chorizo brioso. Hay parrillada completa también, que viene un bracerito que es innovadora en esta feria. Y bueno, la verdad que bien. No sé si conocías tú de antes esta feria, si habías venido. La primera vez que estamos acá. ¿Y qué te parece? Bien, bien, muy bien. Mucha gente joven, buen rollo y la verdad I'm walking and a talking and a squeaking and a squawking, telling everyone I love her. She makes it easy. She likes to please me. I'm looking everybody right between the eyes, saying I'm gonna love her till the day. Bueno, ikusten dut hemen gustora zauzeila zer da hemen hartzen zabite. Bate bat hartzen gabiz, bai. Aha, zuek mundu mirara zetortzei gastronomia probaitera? Bai, gastronomia, kultura eta bolako gauza, bai. Danetik ez da, musikia bai, kirola? Musikia gero, kirola beste batzun dako lagako, bai. Eta kulturen arteko festa hau filosofia hori, zer pentsatzen zen? Bueno, ondo, ez dakit, ikusten dozu zure herrikoak ez diren gauzak. Hombre, ez da berdina bertara jutia moduan, baina, bueno, ideia bat hartzen dugu. Te bat eta jugo bat oso gozua gainera. Bai. Ze moduz, gaur ona eguna pasailera etorri zai piti bat ikusteko kulturak eta... Arratzaldian da justu, osea, ez teku astirik gehiago. Baina teleixan iten dugu lana eta orduan ez teku astirik. Baina bueltatxo bat eitia mundu miratik ezinbestekoa da. Bai, lehen urtia da eta nahi pentsauzat oso ondo dagoela. Merezi dula. Lehen urtia da orduan. Bai. Zer katen zinua mundotzu gehiago? Geixen, bueno, kultura danetik bilatzen dezula eta orduan beste feriak juten zara, baina hau desberdina da. Urtero hitzen dugu zerbait, osea, hori, urtero juten gara, osea, mundu mira da, oso, niretako da. Ja, sustraituta dauen gauza. Hori da. Neri asko gustatzen jato, pila bat. Jende asko ibili da, autobusa bete-beteta zetozen eta nabaritzen zen. Jendea informazio bila eta hurbildu da. Gehien bat zen bila fandia? Gehiena, gaueko kontzertu estenatokin bila, eta gero apuntatu dira zenbait irteretan. Jendia parte hartu da orduan behintzat, indian irteretan eta bileman naturri bilbide horrein? Bai beteten eta bai oinezko ibilibidea. Danen dako, antzerkia, musika, egunian zehar ikusteko aukera politxa lanontzako. I had a brand new coat and a brand new slacks and a turtleneck sweater. She showed up in a sweatshirt and a pair of old blue jeans. But she might as well have stepped out of a fashion magazine, 'cause I'm a walking, yes I'm a talking, I'm a walking and a talking and a squeaking. Natura mundu miraren beste zutabetako bat izanik, asteburuan Antzuolan izan dira natur ibilbideak, proiekzioak eta aurkezpenak. Horietako bat Mendiz Mendi, Mendez Mende proiektuaren aurkezpena izan da. Kutxaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren hitzarmenetik abiatuta, proiektuaren izen bera daraman liburuaren aurkezpena egin zuten, hori idatzi duten 5 egileek. Eta gainera, proiektuak etorkizunean ekarriko dituen bestelako aktuazioak ere izan zituzten izpide. Labur esanda, Gipuzkoarrok naturara hurbiltzea eta hura ezagutuz natura errespetatzea da proiektuaren helburu nagusia. Helburua, labur esateko da, kaletarra naturara hurbiltzea. Natura ezagutzea importanti da, estimatu daigun eta estimatzen duen horrizan babestu daigun. Eta naturari buruz ditugun batzutan ikuspegi oso simpleak eta oso oinarrizkoak horrek aberaztu. Baina aberaztu natura ezagutuz. Nortarako datoz ekimen sorta bat, urtietan luzatuko den egitasmoa da Mendiz Mendi,
Baina momentuz, liburuak emote dutzana da egitasmo horri oinarrizko diskurtsoa. Natura gizakiarekin harremanetan egon da beti, harreman bati interakzioa beti egon da, natura erabilin jau gizakiak, bere mesederako, naturak eragin jau gizakiaren noski, eta interakzio horren ondorioa da gaur egun dauena. Helburu horiek lortze bidean, bi erakundeek badituzte hainbat ekimen aurre ikusita. Horien artean bada bat aipatzeko modukoa, eta da hain justu Gipuzkoako parketxe sarea osatu dutela. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Kutxak, Aiako, Ataungo, Oiartzungo eta Oñatiko udalekin batera osatu duten sarea da. Parketxeen kudeaketa integratu bat bultzatuko duena. Gipuzkoan badauz lau natur parketxe, bat gure kasuen ezeran, Debagoinare dagokizuna dantzasukoa, parkiek, natur parkiek eta parketxiek, horretanak sarien ipini ditugu, eta iriki dutzu ganera ate urbano bat hirian, Kutxaren zientziagunean Miramonen, eta horretanak sarien ipini ditugu fundazio bat eratu du, lau herriak diputazioa eta Kutxan artean, justu helburu horrekin. Erakargarri itxeko, eskaintza erakargarri bat itxeko, danon artean jendia animatzeko, eta natur parketara joan dila eta disfrutatu dizela, eta ikusi dizelan. Eta ez bakarrik paisaia eta ustez betidanik gola egon dana, betidanik gola egon ez dana, eta gainera horren ganien indien gauzak eta egon dan kultura eta mendez-mende, ez bakarrik mendez-mende, eta mendez-mende horren indien gauzan berri eukide izan. Para bailar también, siempre dos para acá y dos para allá. Unir coração para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Eu vou fazer promessa para nunca mais amar alguém que só quis me ver sofrer, alguém que só quis me ver chorar. Vamos lá! Preciso sair dessa de se apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. É tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Dói demais, só quem ama sabe sente o que se passa em nossa mente na hora de deixar pra trás. Nunca mais eu vou provar do teu carinho, nunca mais eu vou poder te abraçar. Musika kontzertuak, mundu miraren beste erakargarritasunetako bat. Baiau Brasil taldeak, Brasilgo erritmoak ekarri dizkigu. Forro, koko, txote eta txatxadoaren erritmora antzuola dantzan ipini da. 5 musikari gaztez osatutako taldeak Brasilgo ipar-ekialdetik datozen erritmoak ditu lantzen. Festa eta aldarrikapen ardatz, bizitasun bereziko musika da datozen minutuetan entzun eta gozatuko duzuena. Vamos lá bailando. Ese es el shot. Dos para acá y dos para allá. Coração, para que se apaixonou
esto viene de la historia del forró, que es este género de música brasiliana que tal vez no sea tan conocido cuanto la bossa nova, pero en Brasil sí se hace muy popular y la gente disfruta, pues es una música de bailar en pareja. Sí, viene del nordeste, ya a los días de hoy, yo por ejemplo soy de Río, ahí es como una fiebre también, es una cosa que hace parte de nuestras culturas, ha tenido una adhesión del público, del joven en general, y hoy el Brasil como sitios como São Paulo, Río, las grandes capitales que están más para el sur, tienen muchas casas de forró, haciendo forró todas las semanas y tal, o sea, es una moda que ya viene durando unos 10, 15 años y se pasó a llamar forró universitario, que fue entonces la gente de mi generación empezó a absorber esta música que venía del nordeste y hacerla y ponerle tracks actuales, melodías más modernas y tal, arreglos, pero manteniendo siempre la tradición de esta música, o sea que igualmente lo que hacemos es música tradicional. Shot hori. Porro. Porro eta shot. Ontsa aipatu da. Baina badabiz, Saiatzen gara, baina ezin dugu, ez dakigu, lastima ez dauela irakusten. Bueno, zuek egun guztia zoia zei hemen, ikusten dut, gustora. Dana bai, oso gustora. Munduko kulturak eta hori dana zoi gustatzen. Danak. Kaipirina probau dugu, mojito bai, brasileko dantzak, oso gustora. Honek erakutsi digu, bera Perukoa da, eta gainera egon gara leheno egon dan taiertzo hortan, munduko dantzak, eta hortze ja animatu gara, eta gero hona etorri gara, eta, bueno, saiatzen. Eta ezin gorputza gelditu, ez? Ezin gorputza gelditu, ez. Estamos encantados de estar aquí, el sitio, yo no me podía imaginar un sitio tan más bello, es que esta es la verdad, estar en esta plaza por este proyecto, tener la oportunidad de llevar nuestra música y mostrar un poco de la realidad del forró, que es realmente una fiesta muy interesante, para nosotros es un honor y un placer. Shot. Todos juntos.
apagando candela. ¿Quién quiere hoy ya mirarse a los ojos? ¿Quién quiere hoy descubrir las estrellas? El reloj, las horas plegan alas para las mujeres vestidas de pelo.